Azterketa horretik ekintza batzuk ditugu, batzuk oso bitxi izango dira, aurretuko ditugu hemendik aztertzen zatik indanak ez dazke gutxita, egunin bertan bai, eta gero ondoren bai. Eta ondo pasatzeko gure izima. Gero, kultura eta sensibilizazioa. Dana ez da elitie, dana ez da eindet eta bukada, gauza zatik iteien, unidatozten bere zergatik badakebe. Eta egun, azpiteko filosofile aziratien oso garbile da. Batu behar ditu elitie, atleta afizionadoek hauek eta herrikoiek. Iruiteko falta da, azpiteko filosofile ez da beteko. Eta hori zintzen digon nahi, eta hori da guk hartu duen behak egindako postu garde ez, eta ondik hortzegitze dugu. Eta orduan, nahi duna da, orrunin hitz ja nahi da inglesa izen, danok dakigu zer da running, runner, beste batzu ez izango, baina bueno. Eta orduan nahi dugu, jendik batziek gure festa, eta azkoetia, oterugarren edizioe running festa bat da. Eta presidioak izango dira, azira baten, 22 euro izango dira, federauek 3 euroko deskuentuko dira, eta gero, martxun xirik aurrea, hiloitzen gongo gara presidioak hilo. Roller lasterketie bostako gutxiakin hasiko da, lasterketa motza bostan arte gutxi eta marteo bostetan.